Gabon jaun Andreok, 21. mendeko sindikalgintzaz hausnarketa sakona egiten ari da LAB sindikatua. Langilei ari zaie galdetzen, enpresatan, lantokietan galdategiak egiten ari da lehenengo ondorioak ateratzeko eta lehenengo erantzunak ere emateko. Eta ezoiko egoera batean aurkitu dituelako langileak ezoiko erantzun bat eman nahi du eta datorren larun baterako Bilbon manifestazio nazionala deitu du. Ainhoa Etxaide, LAB sindikatuko idazkari nagusia dago gaur gurekin, eta berarekin gai hauek eta egunak emandako beste zenbaitzuk ere aztertuko ditugu izan. Esan bezala Ainhoa Etxaide dago gurekin. Etxaide Andrea, gabon eta ongi etorri. Gabon. Maiatzaren 24. dela esan dut, eta gaur hasi zela Nafarroan, aldaketaren gobernua osatzen nolabait esateko, hauteskundeek eman zuten emaitzaren ostean. Gaur bertan ikusi dugu Uxue Barkos lehendakaria aldarrikatzen konbenioaren inguruan negoziazioa oso premiazkoa dela, Nafarroa dirua galtzen ari dela, eta aldarrikatzen, onartu dituela aurrekontu batzuk, eta egin duela zerga aldaketa bat ere. Ze balorazio egiten du LAB sindikatuak Nafarroan urte honetan gertatutakoaz? Balorazio orokorra da gobernu berriak aldaketak ekarri dituela. Beraz, bai da aldaketarako gobernu bai, eta guk bai ikusi dugu gainera, gure eremuan, batez ere, egondala aldaketak gauzatzeko, aldaketak burutzeko agenda bat. Agenda horretan, gu baditugu gauza batzuk gustukoak ditugunak, eta egoera berri bat eman da, LAB parte hartzen duelako Servicio Navarro de Empleo delakoan, gure estatu hori gauza berria da, eta beraz horren atzean badaude aldaketa, beste batzuk ezaizkigu asko gustatu, gaur fiskalidade aldarrikatu du, gure ustez erreforma horretan moz gelditu dira. Guk pentsatzen duguna da aldaketak Nafarroan ikusi behar direla, Nafarro aldatzen ari dela, eta gure lana ez da gobernu honek egiten duen guztia neurtzea, baizik eta aldaketa hori askartzea, eta horretik esan dugu esku bat barruan eta bestea kanpoan, edo biak kanpoan edukiko ditugula instituzioa, mobilizazioa joko horretan. Argi daukagu bi eskuak instituzioan segulan ez ditugula edukiko, baina egoera hori Nafarroan adibidez guztiz berria da, gure kasuan. Guztiz berria eta zentzu horretan nolabait esateko baikorra. Ez hain baikorra, Eusko Jaurlaritzari buruz egin izan duzuen eta egiten ari zareten hausnarketa oso kritiko agertu izan zara zuzeu, Jaurlaritzak urte hauetan egindakoarekin, eta gainera erantzi duzu, aukeran enpresarien alde egin duela Jaurlaritza honek. Nik uste dut hasieratik eta berriro diogu oso esanguratxo izan Gernikan atera zuten argazkia, zan ez berreskuratu dugu gobernu eta badakigu zer egin behar dugun, Patxi Lopezen garitikan etorrita, eta argazki horretan botere ekonomiko, elite ekonomiko guztia zegoen, argazki horretan ez zegoen langileria, eta bere politiketan hori errepikatu eginda behin eta berriro. Eta Jaurlaritza honek bazituen beste gauza batzuk egitea, adibidez lan erreforma alboratu eta marko propio bat ere egitea. Eta behin eta berriro esan dugu, marko propio ez dela guk esaten dugun araberako markoa, baizik eta hemen erabaki, hemen eraiki eta hemengoari begiratuz pixkat marraztu egin behar dena, hori alboratu du hau eta bestea, eta guk ikusten duguna da jarri duela gobernua, politikak, neurria jarri dituela guztiak enpresa patronalaren alde. Baina ez da bakarrekan ikusi, Errementeria, Bizkaiko diputatua, legogunean esan zuen, enpresak etortzeko Bizkaia enpresarien neurrira egingo zuela, beraz ez da egiten dutena, baita esaten dute. Hori da, Jaurlaritza egiten duzuen nolabaiteko irakurketa, edo zein kasutan Jaurlaritza zuekin ere, ELA eta LAB sindikatuekin ere batez ere oso kritiko izan da, eta egotzi izan dizue, etzaratela egon beraiek eskatu izan dizueten tokian, Toña sailburuak duela zenbait aste hemen esan zuen, kritikatzeko edo gauzak aldatzeko ere mai batzutan, leku batzutan ere xerita egon behar zenuketela. Baina ez guk esan dugu Jaurlaritzari hasieratik guk ez gaudela antzerki batean txontxogillo esateko prest, eta nik Urkullurekin bildu nintzenean planteamentua oso argia da. Hauek dira gure politikak, hauek dira hartuko ditugu neurriak, eta nahi ditugu neurri hauen aplikazioa zuekin hitz egin. Guk ez ditugu neurri horien aplikazioa negoziatu nahi. Guk ez dugu negoziatu nahi zerren truke murrizten diren gauzak, zerren truke prekarizatzen den sektore publikoa, zerren truke
Guk prekarizazio horren kontra egin nahi dugu, hori aldatu egin nahi dugu. Beraz, gauzak aldatzeko bada, eseriko gara, behar den lekuan. Eta berriro diot, ikusi da Nafarroan. Beraiek egiten dituzten politiketan laguntzeko bada, noski aurrean gaituzte. Marko propio bat beharko litzatekela aipatu izan duzu, egin ez dena urte hauetan zure esanetan, LAB sindikatua estatalizazioaz hitz egiten ari da, eta estatalizazioak ekar dezakeen arriskuaz, eta, bueno, ez dakitzuk bat egiten duzun hausnarketa horrekin, eta egoera honek atzera bueltarik baduen ikusten duzun. Noski daukala atzera bueltarik guk horretan. Uste du, atzera bueltarik ez daukan gauza bakarra da, egoera bat aldatzeri euko egiten diozunean. Beraz, egia da, estatalizazio bat dagoela, egia da, hainbat joera politiko eta sozial daudela momentu honetan, eta guk joera horiek aldatzea daukagu helburu, eta sinesten dugu posible dela, eta gainera pentsatzen dugu lortuko dugula. Estatalizazioaren kasuan hitz egiten ari gara, segun eta zein den hitzarmena, soldataren 10%, 15%, jetxi daitekela estatutikan ona lan baldintzak askartu egiten dira, malgutasuna handitu egiten da, baina batez ere hitz egiten ari gara kasu horretan ere, hitzarmenen kasuan erabakitzeko gaitasuna urrundu egiten dela. Eta zerbait erakutsi badu krisi hau, eta orain Arcelorretaz hitz egin dezakegu, da zenbat eta urrunago egon erabakiak hartzeko gunea, guk orduan eta aukera gutxiago daukagu, erabaki horietan eragiteko, eta erabaki horien atzean dauden egoerak gure kabuz gestionatzeko, gure mesedetan. Beraz, estatalizazioa txarra da ekartzen duen ondorio zuzen negatikan, eta txarra da herri bezala garamatzalako geroz eta aukera gutxiago edukitzea. Zuen apelazioa eta interpelazioa batez ere Jaurlaritzari egin diozue, edozein kasutan geroxeago Adrian Zelaia hemen bilduko da gure eztabaidara, eta behin baina gehiagotan klase politiko osoari eta batez ere alderdi abertzalei egin beharreko interpelazio bat dela adierazi izan du. Hau da, alderdi politiko abertzaldek batez ere ez diotela erantzuten jakin Espainiatik zetorren legedi bati, non eta hemen beharetziren hainbat neurri hartu diren, eta non eta hainbat eskubide murriztuta geratu diren. Bat zatozen diagnostiko horrekin? Erabat bat. Nik gu zerbait leporatzen badiogu PNV-ri, da politika propioak egiteari utzi diola. Gero politika propioak egingo badira, beraiek esango dute politika modu batekoak izan behar direla, eta guk esango dugu beste modu batekoak. Baina politika propioak egitea, hemen diseinatuak, hemen marraztuak, hemengo egoerari lotutakoak, eta hemengoa garatzeko helburuarekin eginda. Hori alboratzea, krisi baten erdian iduritzen zaigu ikaragarria. Iduritzen zaigu ikaragarria, Kutxabank salgai jartzea sistema finantziero propio baten alde eraiki beharrean. Eta lan harremaneten kasuan, areta bortitzagoa da. Ze kasu horretan, bai dala, hemengo patronalari, hemengo sindikatuen gainetik, hemengo egoera soziolaborala aldatzeko aukera eta eskumena ematea. Helburu hori besterikan ez dago, ez? Eta, klaro, nik gu beti esaten dugu, gauza bada, patronalak hori nahi izatea, hori da eskatzea, beste gauza da gobernuak eta politikoak eta instituzioan horren zerbitzura jartzea. Orduan, egia da benetan PNV-ri, baina nera berean ere esaten dugu esparru soberanistan, eta alderdi soberanisten artean, iduritzen zaigu ez daukala gai honek, lan araudietako euskal esparruan, lan mundua aldatzea, lan araudiak hemen egitea, ez daukala behar bezalako zentralidadea, eta gaur da eguna ez dugula ikusten, gure ardurak alde batera utzi gabe, gaur da eguna ez dugula ikusten esparru hori eraikitzeko benetako agenda politiko eta estrategia politiko bat. Horren txitzen dugu sindikatuen arduraz, ELA eta LABen arteko harremanez, edozein kasutan Espainiako gorteetarako hauteskundeen atari batean gaude. Mariano Rajoyk Bruselan gauza bat esan du, Espainian beste gauza bat esan du, baina murrizketen nolabaiteko mezua berriz ere heldu zaigu. Uste duzu Mariano Rajoyk irabazi edo ez irabazi murrizketen mezu hori iritsi egingo dela, hau da, ez dela Espainiako gauza bat bakarrik baltz ikusi dugu eta ikusten ari gera lan erreforma bat dekretuz onartzen, Europako beste herrialde batzutan ere utzi egin du, ezkerrera edo ezkerrera joan nahi zuten hainbat politikek, uste zu orokortu daitekeela Europak bizi duen arazo ikuspuntu batzutatik, beste batzuentzako bentaja izango baita? Bai, nik uste dut argazkia Greziak eman zuela, aldaketarena, baita referendum bat eginda ere, nola
Europa gainetik pasatzen den, eta Europak badauka, edo troikak badauka, Europa disziplinatzeko, eta beren neurria egiteko kontua. Gu bai pentsatzen dugu rezesio berri baten aurrean egon gaitezkela, bai pentsatzen dugu murrizketak egongo direla, eta asko kezkatzen gara entzuten dugunean CEO lan erreforma berri bat eskatzen, eta Ciudadanos PP pentsio sistemaren bidera ezina, pelikula hau bizitu dugu, gidoi hau bizitu dugu. Ez dakit ze gobernu egongo den Madrilen, baina ni naiz nere iritzia da, hauteskunde horietan egon behar gara, baina hauteskundeetan egon behar gara independentismoa indartzeko, gauzak behar direla izateko, eta independentismo sendo batetik prozesu soberanista bat irekitzeko. Beraz, nik uste Madriden segertatuko den begira egotea baino, hemen gure bidea egiteko aukerak emango dizkigun emaitzak behar ditugula. Galdetu izan dizut beste inoiz ere, baino independentzia aldarrikatzen duzuen sindikatuak beste garai batzutan izan zerate prozesu horren bultzatzaile oso garrantzitsu, eta gero porrot egindako prozesuak izan baldin badira ere, aparteko garrantzia izan duzue. Momentu honetan, ez zerate elkarrekin lan sindikal bat egiten ari, joan den astean egontzen zu orain txezauden tokian Txiki Muñoz, eta berak esaten zuen, berak borondate osoa duela labekin elkarlanean aritzeko, eta gainera lehenbailen egiteko. Labek ere borondate osoa dauka? Borondatea eta alegina. Nik uste dut, ni posten naiz. Txikik hori esatea, gogoratu behar dugu, pasadan urteko maiatzaren lehenean esan zuen, ez dago ezer egitekorik labekin, eta gainera oso larria iduritu zitzaigun, UGT eta Komisioneseko estatuko nagusiak hortzauden, eta hori esatea, eta ez. Beraz, ni posten naiz. Guk atzo esan genuen, guk mobilizazio bat daukagu larun batean, gu bakarri deitu dugu, iduritzen zaigulako proposamenak egiten dituen, iniziatibak hartzen dituen sindikatu bat aukera hobeagoak ditula, elkarlana bultzatzeko, baina gure helburua da datorren urteko kongresura egoera sindikal berri batean iristea, ez dalako berdina, 5 urtetako erabakiak hartzea elkarlana baten baitan, edo bakoitza bere kabuz berea defendatu beharrean, ez? Beraz, ez da bakarrikan borondatea, guk aleginak egingo ditugu, orain badakiguna da oso zaila dela, eta zailtasun guri etzaigu balio azaloiko akordio bat, sindikalgintza zerbait bada da erreala. Lantokiz lantoki ikusten da, lantokiz lantoki egunero erabakiak hartu behar dira, erabaki horietan adostasun sendoak behar dira hori ez estanda egiteko egun batetik. Adibidez, negoziazio kolektiboetan aipatu izan da, badagoela zuen eta beraien arteko nola baiteko desadostasun handia. Orain zuek egiten ari zareten hausnarketa horretan, gehiago ari zarete horri begira baino, langilei begira. Hausnarketa horrek hurbildu zaitzakete? Nik uste dut baietz, nik pentsatzen dut baldintza hobeagoetan gaudela. Esan eget, guri azkenean zatiketa duela 3-4 urteko egoera batzuetan egin bartzenak ekarri zuen, eta egoera horiek ja erori egin dira, ez? Beraz, egoera berriak eskatzen dituen elkarlan berriak, korapilo berriak egiko ditu, baina lehengo korapilo batzuk, ez daukate garrantzirik. Negoziazio kolektiboak bereiztu egiten digu, baina errealitatea ez dagoela negoziazio kolektiborik. Kontua da, nola berreskuratzen dugun negoziatzeko ahalmen hori enpresarioen patronalaren aurrean, ez? Beraz, ni bai uste dut batetikan, nola esaten da, egoera helduagoa da, gogoratu behar dugu ere, Euskal Herrian hainbat gertakari politiko gertatu zirela, eta horrek, bai, guztiak dantzan jarri gintuela, egoera helduagoa da, premia hor dago, baina batez ere nagusitzen dena da beharra eta merezi duela. Hau da, gure helburua bada lan harremanetako euskal esparru bat eraikitzea, hori ezinezkoa da sindikatu abertzaleak ados jartzen ez bagara, porque inorrek ez du borrokatuko gure ordez. Eta nork emango digu arrazoia gure artean ikamikan bagaude. Hori da arlo bat, beste bat, berak asko azpimarratu zuena izan zen, sindikatu eta alderdiaren arteko harremana, berak esaten zuen, Europan ez duela ezagutzen kasu bakar bat ere, porrot egin ez duna, sindikatua alderdiarekin nolabait harremanduta dagoen kasuetan, eta hori beretzat ezinbestekoa dela ia labekin beste lan esparru bat lantzen hasteko. Baina neske guk ez daukagu eredu hori, eta nik guztiz ados nago, sindikatu bat alderdi baten menpe jartzen baduzu, sindikatu bat alderdi batek dituen premia elektoral edo dituen estrategia instituzionalaren menpe jartzen baduzu, sindikatu horrek oso ibilbide mugatua du. Baina neske, behin eta berez ez da hori gure eredua. Beste gauza bada, elak eta labek
instituzioetan gertatzen danaz, prozesu soberanistaz, eman behar diren urrats politikoetan adostasun handirikan ez daukagula, eta beraz adostasunak egin behar dira. Beraz, ados nago, LAB ez dauka inolako asmorik alderdi politiko baten menpe jartzeko. LABek bere gogoeta propioetatikan txalotu ditu EH Bilduren erabaki batzuk, eta kritikatu ditu, orain gutxi kritikatu dituen bezala, udallegea bezala, adibidez, beste batzuk. Beraz, nire ustez, arazoa da, elak ez dala fido gure erabaki horretaz, ez? Baina, bueno, bide hori egin beharra dago, eta hori benetan arazoa bada, hori gainditzea errasia behar buke. Orain elak esaten baduz ez, LABek ezker abertzalekoa izateari eta mugimendu independentistako parte izateari utzi behar dio, guk ez dio utziko. Gu ezker abertzalekoak gara, gu proiektu politiko bat eskaintzen diogu langileei, eta proiektu politiko horren alde lan egiteko mugimendu baten parte gara. Gure erabaki propioak hartzen ditugu, eta ezker abertzaleak estrategia aldatu zuenetikan, autonomia gainera indartu eginda, ez, beraz hori da gure eskaintza. Esan duzu, egun hauetan gatazka dagoen tokitan, gatazka zabaltzera joango zaretela. Oso mezu gogorra da, gogortu egin du LABek mezua. Gogortu egin dugu, egoera geroz eta gogorragoa delako, eta benetan ez bagaude egoera hori salatzen, egoera hori kalera ateratzen, relativizatu egiten da, eta hemen benetan errealitate faltsu bat bizitzen ari gara, eta egunen batean konturatuko gara zenbaterainoko eragiten gaituen. Herri bezala, gizarte bezala, eta gure etorkizunari. Eta horrekin esan nahi izan deguna, da, badirudi egoera bat gatazkatsua dela, salaketa bat badago, enpresarioak eskakizun bat egiten badu, eta atzera pausu bat ekartzen badu, ez, begira. Lantoki batean, 2.000 euro dituen, soldatapeko duin bat dagoenean, berriak, 300, 400, 500 euro truko esartzen ari denenan hori gatazka badago. Garbitza hilea, azkeneko langilea denean, inorreztan ez beretaz arduratzen, eta gainera iraindu egiten zaiolako bere baldintzeekin, hor egoera gatazkatxu bat dago. Orduan gu planteatzen deguna horren gainean, gatazka horiek ezin diren normaltzat ematen, ez da normala. Ez dakit mezua gogortzeak inguratuko zaituen, edo gerturatuko zaituen elaren gandik, izan ere, askotan azken urteotan egotzi izan diote elari, sekulako mezu gogorra izan duela. Honek inguratuko zaituzte, edo, aparteko kontua da, eta zuek orain egin duzuen hausnarketan kokatzen duzuen zerbait. Nik ez dut uste bereiztu gaituen, nik beraiek gogorrak eta gu ez. Kontua da gero egoera bakoitzaren... Baina onartzen duzu hori esan izan da, zabaldu izan da. Esan egin da, baina esan edona da, guk ez dugu uste egoera salatzea, egoeraren gainean interpelatzea, egoeraren gainean, ez dakizai diskurso borobil egitea nahikoa denik. Beraz, bereizte egin gaituena gehiago da nola abordatu behar diren egoera horiek, ez? Eta orain egia dena da, konfrontazio fase bat ireki behar dela, baldintza hobeagotan, negoziazioak berreskuratzeko hau eta... Konfrontazio hori posible da LAB gabe egitea? Eta beste kontu bat, ez dira urte oso gogorrak izan krisia kastindu gaituen hauek, eta orain hitz egingo dugu, oraindik ere krisia astintzen ari zaigun edo ez, zuek elkarrekin ez egoteko, bi alderdi nagusiak ez elkarrekin egoteko Euskal Herrian? Nola barkatuko? Bi alderdi nagusiak, krisiak urterik latzenak izan dituen urte hauetan, bi alderdi ez bi sindikatu nagusiak, krisiak hain gogor eragin duen urte hauetan, ez ote zenuten ardura gehiago erakutsi behar eta elkartu behar nola edo dela. Baina, bi sindikatuak 7 greba orokor, Estatu Espainolean egin ez diren eta Europako beste herrialdetan egin ez diren grebak deitu dituko, eta beraz, erantzun bateratua eman dugu, eta oso kritikatuak izan ginen. Erantzun bateratu hori ematen ari ginenean, esan zitzaigun gehiegi ari ginela sakatzen, greben dinamika bertan bera utzi behartzala, aukera bat eman zitzaiela instituzioi, eta beraz, erantzunean, bai batu gara. Nere ustez gertatu dena da, gero, erantzunaren gainean, indar guzti hori, mobilizazio guzti hori, sindikatuen egiturak eta erabakian noruntza eraman behar diren ikusterakoan, gukarri esan genuen, eta hau prozesu politiko batera eraman behar da.
Osea, mobilizazio guztionek eskatzen du bere buruaren jabe egingo duen prozesu batean sartu eta horretzen inolako adostasunik egon, ez? Prozesuaren diseinuak ez zulako ematen, edo, 11 arrazoi eman ziren. Baina bai egon zan batuketa, bai egon zan zatiketarako arrazoiak, ni ziur nago bai egongo dira berriro ere elkartzeko, eta aldean abarmena izango da, ja ez gaituelako batuko erantzunak. Batu behar gaituena da Euskal Herriari begira egite ditugu proposamen eta eskaintzen ditugun alternatibak. Gaur entzun dugu Adegik enpresarien artean egindako bere urteroko emaitzak ematen, esan du besteak beste ekonomiak 2,5 egingo duela gora, 5.500 lanpostu sortu litezkeela Gipuzkoan, eta oraingoan Adegi izan da, beste zenbait erakundeetatik ere, entzuten ari gera oroar hazkunde bat iragartzen duten datuak, baina sindikatuak diozu hori ez dela horrela. Bada, guk ez du bukatzen hazkundea dagun, guk esaten duguna da hazkunde hori herrira ez dela iristen. Hazkunde hori langileen gana ez dela iristen, eta azkeneko froga berriro ere, hazkunde hori egonda ere, Bizkaiko zerga bilketa erori eginda. Arabako ere bai. Arabakoa ere bai, hazkundea badago. Dena esaten dute, lehenengo lau hilabete horietakoa kontuan hartzea faltsua izan daitekela, eta urte osoari begiratu beharko zaiola, benetan hori horrela dan jakiteko. Bai, begiratuko diogu urte guztia ez da, baina joera ez da bat ere ona, urtearen erdian gaudelako hazkunde batean. Enplegua sortzen dela, guk ez dugu bukatzen, baina lehen sortzen den zen abiraztasunetik 150 barkatu jutesan langile engana, gaur 148 juten da, eta joera hori ez da aldatzen, joera hori horrela doa. Aldea, soldaten artean, bai gizon emakume, bai soldata handiak, txikiak handitzen ari da, orduan, hazkundea badagola, eske hori da salatzen ari garela. Nolatan daiteke, hazkunde baten erdian, dagoen herri batean, halako aberastasuna duen herri batean, pobrezia handitzea, pobrezia zabaltzea, eta geroz eta egoera jende gehiago egotea prekaritatean, hori da justo salatzen ari garena. 5 proposamen egin ditu Labek, egoera hau goitibera iraultzeko diozue. Bai, guk esaten dugu soldata, oinarrizko soldata, 1.200 bada, momentu honetan soldatapekoen 133aren egoera aldatu egingo litzateke. Gehienez 35 ordu lan egingo bagenu, eta kasu batzuetan gutxienez, emakumeen kasuan, sekulako jende pilon egoera aldatu egingo litzateke. Beraz, dira neurriak, direla bideragarriak, direla egingarriak. Ez da estatu bat behar horretarako, behar da borondate politikoa. Gero estatu bat beharko dugu gauzako nendikan eta gehiago hobetzeko. Beraz, prekarietatea buelta emateko arrazoiak badaude, aukerak badaude, bitartekoa badaude, guk esaten duguna borondate politiko kontua da. Eta borondate politikoa bai da, bihar ezetz izan daiteke, ez? Eta alderantziz, beti ere mobilizatzen, borrokatzen, eta gehiengo handiak sortzen baditugu. Esan dut, erantzun hauek emateaz gain egiten ari zareten hausnarketa badala 21. mendeko sindikalgintzara begira, zeintzuk dira ildo nagusienak eta ze ari zarete ondorioztatzen, lehentxakuzuk esan duzun bezala, datorren urtean egingo duzuen batzar nagusian aterako baldin badira ondorio nagusi horiek guztiak ere. Hildo nagusia da, nire ustez interesgarriena sindikalgintza negoziazio kolektiboaren gainean, parte hartze instituzionalaren gainean eraiki, definitu eta egin da. Bi gauza horiek ja ez dute ematen egoera aldatzeko, bi gauza horien momentu honetan bi instrumentu horiek lapurtu egin dizkigute, eta bera sindikalgintza bueltatu behar da oinarrietara, eta izan behar da langileriari begiratzen dion, langileak sujeto bezala berrosatuko duen, langile aktibatuko duen tresna bat. Baina beti ere kontutan hartuz langileria momentuan oso anitza dela. Oso anitza, ez bakarrikan bere egoera lan munduarekin desberdina delako, eske aspirazio desberdinak ditu jendeak, bai, eta orduan, hori sindikalgintzak onartu egin behar du, aitortu egin behar du, eta horren arabera egin behar du, ja ezin duzu egin gizonentzat prestatua dagoen sindikalgintza bat, ja ezin duzu egin, esaten den bezala langileak gara ez dituztenak medioak, langile asko ditu medioak, duzu ordenadore, badaukazu, ez? Orduan, langileria aldatu da, langileria horri moldatutako sindikalgintza bat behar da. Aldarrikapena, gure borrokak berdinak dira, ez? Nahi dugu jendea duin bizitzeko bitartekoak edukitzea. Horrek esan nahi du lan fijo bat sartzen zaren egunetik jubilartu arte, ez, beste modu batean. Eskubideak berdinak dira, eskubide horietara iristeko bideak aldatu egin beharko dira. Hor kokatuko litzateke zuk aldarrikatzen duzun estrategia sindikal feminista?
asko interesatzen zaidan gai bat, oso gizonezkoen mundua izan delako lan mundua, sindikatuen mundua. Adibidez, sindikalgintza berria, badaude bi aurpegietatik, berria egingo baduzu feminista egin behar da, eta berritu nahi baduzu begiratu jozu feminismoari. Zuk erabaki bat hartzerako zer egingo dugun, egoera bat aztertu egin behar da. Egoera hori aztertzerakoan, metaleko enpresa bat hartzen baduzu, lerro sindikal bat egingo duzu, egoera hori aztertzerakoan sektore feminizatu bat aztertzen baduzu beste sindikalgintza bat. Eta zuek egin zuen azterketan, 5 sektore hartu dituzue, besteak beste bat sektore feminizatu. Bada sektore feminizatua, besteak dira publikoa, geroz eta prekarioagoa den, adibidez datu horrek oso adierazgarria da. Sektore publikoan erantzun digutenaren 80% daukate pertzepzioa prekarioan lan egiten dutena. Jendartean ez dagoenean pertzepzio hori, beste da enpresa handiak, enpresa txikiak, eta oantxe juntzait 5. Baita horreko zaizu 5, baina 5 hilotan enkuestak eginez, eta lehen esan dut. Guztietan ez dira enkuestak egin, baina adibidez sektore feminizatuetan bai interesatzen zaigun asko zeintzan lehentasunen ordena. Soldata zan, kontziliazioa zan, eta nola ikusten duen bakoitzak egoerari buelta emateko nun dauden klabeak. Oso interesgarria, eta pentsatzen dut ondorioak ere are interesgarriagoak izango direla, esango dugu aukera, hemendik eta datorren urtea bitartean, beste biodeiralizitze egiteko hain etxaide, manifestazioa larunbatean Bilbon, arratsaldeko 5:00 hemen txedaukat hain zuzen ere, gaur matatu duzuen, edo gaur niri iritsi zaidan horria, eta bueno, hain zuzen ere hemen aipatu ditugun hainbat gauza biltzen dituen. Mila esker gurekin izateagatik, eta izango dugu elkarrekin egoteko aukera. Eskerrik asko orain, egingo dugu.